Bandene, turrata segitzen duzu o nahiko ala zure musikarekin? Jarraitzen nuen aspaldi hartan, baina egia da siestarako. Siestarako ero ez zen, bai, bai, aspaldi hartan. Paisajeak ere oso politak ziren. Ez que daukaz da hotx bat, lukartzeko siesta bat horra hartzeko lasai, hain suabe, hain ondo. Baina oso rekurdo hona ditut, benetan. Bila, nola bitzen zaituet. Ez zora garria da, hori, zera ziklismoa zora garria da, baina egia da, nien ez ere inoz oso zaletu da izan. Egia da, egia da. Ordu horietan, biziletan ibiltzea. Ni normalen esaten dut, bazkalduta gero nor dauzke goguak biziletan ibiltzeko. Ba, gure karrera ordutegi betan ziren. Haizu, pentsatu da zu musikoak ze ordutegi daukagun. Goizean jaiki eta goizean joaten garelako era. Bila Bilbon jotzen badugu, edo han edo hemen, azkenan etxera, lauretan, bostetan, goizeko bostetan egizten zarelako. Gautxoriak. Eta gero, ropa berri erosnatu. Claro. Bueno, Bandini jauna, Bandini, etxarela italiarra, nahiz eta jende asoak uste duen. Hori da, ez nahiz italiarra ez. Izen artistikoa. Hori da, izen hori hartu nion, zera, John Fanteren liburu baten protagonistari, bere garai hartan, ideia hona iruditu zitzaidan. Eta gaur hori da ez. Badakizu, ni berez Xavi Fernandez nahiz. Bai, bai, bai. Eta ber, zer saltzen du gehiago, Fernandez edo Bandini, ez? Bandini badauka zeo zer, ez da? Bueno, horrekin geratzen. Bueno, eta Bandini zertan dabil gaur egun. Bera, horrek ikusten edera bide hori, kontau, a ber. Bueno, orain... Lan ez gainezka zaudela, bintzat, sormen aldetik eta... Claro, gauza oso berezia pasaza ego, ez da? Bueno, kero behatik natoz. Bai. Eta Madridera joan nintzen bizitzera... Iruñeko taldea, Nafarra! Bai, hori da. Arrakazatxua, urte askoan gainea. Bai. Eta Madridera joan nintzen bizitzera, eta zan nuen, venga, nahi du jarretu musikarekin. Eta orduan, bat ega nuen lehenbiziko disko bat, grabatu nuena han bertan, Madrien ere txanta, bai. Apolo Amairun. Kontatu hori? Bai, asuntoa da, asuntoa, elkarrezketa batean esan nuen, disko hori grabatu nuela, nire pisu, hogeita behatzi metro karratuko pisu batean, nituen gauzekin inguruan, eta horrela da. Eta horrela esan nuen, izan zela Apolo 13 ez dara, ez? Eta disko oso bat, antxe, leku hain tiki horretan nintzen nuen? Bai, oso zumea, asuntoa da, hasi da berriro martxa hartzen, eta orduan, ja talde batekin, bigarren diskoa tera dugu, horrein hilabete batzuk, Biba izenekoa, hau da singela, bizipiztiak singela, ez? Ja, olako produkzio batekin tabar. Eta indarrarekin hasi ginen, eta etorri zen, COVID-a edo konfinamendua. Baina, ez genion amore eman, eta buelta eman genion, eta hasi ginen streaming bitartez hauzak egiten, bideoak egiten. Bideo hau, nik nire herrian, etxean, nik neu nire buruari egindako bideo bat izan da, ez? Bideoklip bat. Hemen bi bideoklip ari gara nazten, bi ikusten. Ikasi zenun. Orduan, bueno, gauzak aldatzen dira, baina beti daude gauza berriak egiteko, eta pizket gauza buruari bueltak emateko. Demoralizia hor buruari bueltak ematen, eta ipurterre bat, zentzu horretan. Goizeko, horretzen naiz, goizeko behatzitan kafearekin pentsatu eta goizeko amaretan negoan zeo zer egiten. Hori konfinamendu garaian, oso bolita zen zen. Eta horrein berriro hasi gara martxan, ja, pentsatzen horrengo gauzarekin. Bueno, bakero jarretuko gauzarekin ditzeetien, ze baituzo gauza asko eta interesgarantiak, interesantiak eta gaina berritiak hor buruan zeo zer egiteko asmoa. Eta ez dakete zenbateraino kontatzen alduzun, kontatu nahi duzun, baina behintzat zeo zer bai. Kaikuak eta bai, betidanik eta betidanik, baina hain gauza modernua eta hain elegante toke bat ez, klase toke bat, eta harrituta ez dakit Xabi zure kasuan. Asuntoa da, asko gustatu zait nola gurea den zerbait hartu, hori hartu, eta kanpora begiratzen du. Kanpora begiratzen duzu, ez? Eta gure erramenta berriak, digitalizazioa eta erabiltzen duzu, hori edatzeko eta funtzionatzeko, ez? Hori da nik uste dut kulturan ibiltzen garenak, sortzaileek eta musikoek eta bar, daukagun begirada erronka txiki bat, dela. Nola bait, digitalizazioaren hori gure aliatu bezala hartu, adibidez, nola da filmin edo Netflix arrakastatxoak dira, ez da? Oso. Eta zerratik ez gurea den zerbait, gure erara, maian kanpora begiratzeko, olako edukiak zabaltzeko adibidez, ez? Hori da. Edo eta gure kasuan adibidez, komentatzen genuen lehen, nek buruan daukan gauza egitako bat, da adibidez, bideoklip bat edo bideo bat egitea gu jotzen adibidez, eta nola zu mugikorrarekin, joan zitezkeen sartzen, begiratzen, atzetikan, Alberto pianistaren gana joan ikusteko nola diden jotzen, hola, mainan, ez da zuzeneko, mainan bai horako, hau da, aliantzak sortu horrekin, nik uste hortara joan barko gainakela, ja. Eta horrean horregatik asko gustatu zait, fijate. Ba, Xabi, hausnarketa oso politia, eta
ja abestuko duzu. Eta garben galdetu dut ea zein abesti jo, eta hori atera da. Zalantza eta egia joko dut, dela Biba diskoaren korte betako bat, ez da? Horreka, zuekin zuzenia, Xabi Bandini! Zure mapa galaktikoa da Dena prez dagoan gura zalantza eta egia Naueak piztu dira Egan jo martzen nuela, estratosfera nio, zen mugitzeko modua.